jendea hizketan jarri nahi dugu, gero eta jende gehiago euskeraz hitz egin dezan, ez? Mintza praktikaren mundutik gatoz, eta mintza praktika da gure helburua, ez? Jendea hizketan jartzea. Orduan, bitarteko bat izango da, ez? Eta bitarteko horrek nola funtzionatu dezaken, berritzailea izan nahi du formetan, publikoarekin, kamera ezberdinekin, nazioarteko gure komunitatearen konexioarekin, beraiek ere parte hartzen jarri nahi ditugu, Uruguaitik, Kataluniatik, Argentinatik, Alemaniatik, dauzkagun mintzareteko bidelagun eta bidelariak, eta bueno, azkenean, elkarrizketa guztien artean ere, elkarrizketa globalago bat sortzeko. Horrekin ikusten dut sortuko dauela bai, nola bai, bakoitzaren esperientzietatik abiatuta, euskara praktikatzerako orduan bizi izan dauzen esperientzietatik abiatuta, balako euskararen, gaur egun euskarak daukon egoeraren panorama bat, ezta? Edo lako zuaitz bat sortu dugu, adarrez berdinez osatutakoa, hau da, ez da berdina zuetan hitz egiten egotea, edo zuk aipatu zuen moduan, Uruguaitik sartzen dan bat, edo Argentinatik, edo ez dakit Mexikotik, estatu batuetatik, denon artean jakinda euskarria edo ardatza dala euskara, horrek aberaztuko da batez be, praktikatzera animatu nahi direnak, eta nik ikusten dut erronka bai, zelan animatu, zelan bultzatu bide lagunak, ezta? Bestalde, hori dalako azkenen euskerak gaur egun behar deuena. Praktikatzen laguntzeko prest dauden pertsonak bultzatzea, eurek animatzea, eurek kontzientziatzea eurek barik, euren laguntzarik barik, euskara, ez dut izango salduta dagoela, baina bai euren laguntza oso beharrezkoa dela.